Mundurama. Gabon guztioi eta ongi etorri aurtengo laugarren saio honetara. Gaurkoan saio guztiz ekonomikoa izango dugu. Hasteko, petroleoaren prezioaren beherakada eta honen zergatiak eta ondorioak aztertuko ditugu bi gonbidaturekin. Alde batetik, Hugo Bradi izango dugu. Italiarra da bera eta kimika irakaslea da Florentziako Unibertsitatean. Horrez gain, pikoilaren ikerketarako erakundearen komite zientifikoko kidea ere bada. Eta bestalde, Daniel Lacalle izango dugu. Inbertsio funtsen kudeatzaile gisa egiten du lan Lacallek Londresen eta energiarekin lotutako gaiak dira bere espezialitatea. Bien ikuspuntu kontrajarriekin saiatuko gara gaia aztertzen. Petroleoaren prezioen jaitsierak modu zuzenean eragin dio batez ere Errusiari, bertako divisa, rubloa, inoizko mailarik baxuenean egonda gaur. Honek Errusian izan ditzakeen eraginak aztertzen saiatuko gara, Asier Blas politologoarekin. Anjon Basurko teknikan, Jon Mikel Fernandez bikoizketan eta ni Oian Larrañaga nauzuen. Besterik gabe ba, has gaitezen. Azken egunotan etengabe entzuten da petroleoaren prezioak behera egin duela. Erreportaje hau prestuzterako unean, Brent petroleo upelaren prezioa $60 ingurukoa da. Deigarria da, petroleoaren prezioa beti upeletan ematen dela, eta ez litrotan, litrotara pasata, petroleoaren prezioa une hauetan Europako hainbat hiritako iturriko ura baino merkeagoa da. Litroko 2,65 euro inguru balio ditu une hauetan Brent upeletako petroleoak. Baina zeri dagokio azkenaldeko jaitsiera hau? Bueno, hemos visto varias cosas, ¿no? Lo primero, desde luego, ha sido la decisión de la OPEP de no recortar producción en un mercado que está excesivamente suministrado. Daniel Lacalle ekonomilaria da. Inbertsio funtsen kudeatzaile gisa egiten du lan Londresen eta energiarekin lotutako gaiak dira bere espezialitatea. Hay exceso de suministro. La propia OPEP estima que hay unos 2,5 millones de barriles al día de exceso de capacidad en el sistema y además lo que hemos estado viendo es que a lo largo de estas 2 semanas no solamente se ha mantenido la producción de los países de la OPEP, sino que ha aumentado la producción de los países que no son de la OPEP. Hemos visto Brasil aumentar producción hasta los 2,9 millones de barriles al día y Estados Unidos sigue aumentando a niveles récord su producción. Lacalleren esanetan beraz, prezioen jaitsieraren arrazoia merkatuan petroleo gehiegin dagoela da. Entonces lo que ocurre básicamente es que hay un exceso de suministro. Ese exceso de suministro se está reflejando en el mercado de contado. Hay muchos barcos que están sin destino, llenos de crudo, es decir, barcos que están cargados y que no están siendo comprados todavía. Entonces, pues eso está afectando mucho a la parte frontal de la curva de precios. Beti pentsatu izan dugu petrolioa horren urria zela, hau eskuratzeko ia edozein diru kopuru ordaintzeko prest egon garela. Hugo Bardi kimika irakaslea da Florentziako Unibertsitatean eta baita pikoilaren ikerketarako erakundearen komite zientifikoko kidea ere. Ez dator bat Lacalleren iritziarekin, bere ustez kontua ez da petrolioa sobran egotea, petroleo hori ustiatzeko dirua falta dela baizik. Baina une batean, badirudi jendea dirurik gabe geratzen ari dela, petrolioan gastatzeko baliabiderik gabe, eta horixe da une hauetan ikusten ari garena. Jendeak dagoeneko ez duela, lehen bezenbeste diru xautu nahi petrolioan, eta ondorioz prezioak behera egiten ari direla. Guztienek adierazten du pixkanaka, denborarekin,
petroliorik gabe geratzen ari garela. Eventually, in time, gradually running out of oil. Kontraesankorra dirudien arren prezioen jaitsiera hau petroleoaren produkzioaren beherakadarekin lotzen du Bardik. Bere esanetan geroz eta zailagoa eta garestiagoa da geratzen den petroleoa ustiatzea. Petroleoa energia iturri ez berriztagarria da. Honek esan nahi du geroz eta petroleo gutxiago dagoela munduan eta unea iristean petroleorik gabe geratuko garela. Hori planteatzeko modu bat peak oil edo petroleoaren tontorra deitzen zaion teoria da. Peak oil edo petrolioaren tontorra edozein errekurtso ustiatzen dugunean egiten dugun prozesuaren zati bati deitzen zaio. Teoria honen defendatzaileetako bat da Hugo Bardi bera. So at the beginning of the oil history, I was more than a century ago. Petrolioaren historiaren hasieran duela mende bat baino gehiago erraz xamarra zen petrolioa bilatzea. Behin lekua bilatuta, zuloa besterik ez zen egin behar lurrean. Zulo oso simple bat, pentsatzen jarrita. Lurrean burdinezko barra handi bat sartu, gero barra hori atera, eta petrolioa zulotik irteten zen, bera bakarrik. Gaur egun askoz gauzak gehiago egin behar ditugu petrolioa lortzeko. Itxas azpira jo behar dugu, petrolioa berez petrolioa ez diren gauztatik ateratzeko. Entzuna izango duzu inoiz pizarra petrolioaren kasua. Pizarra petrolioa solidoa da, ez da petrolioa, ez da likidoa. Egia da, petrolioa lor dezakegula bertatik, baina horretarako materiala birrindu behar duzu. Hori zaila da, garestia da, denbora asko hartzen du eta ez da egiten erraza. Beraz, hori egin dezakezu, baina denborarekin geroz eta esfortzua handiagoa eskatzen duela ohartuko zara. Uneren batean, ohartuko zara horren beste esfortzuk ez duela merezi. Lortzen duzunak ez duela horren beste lan egita merezi. Une horretatik aurrera, gutxiago produzitzen hasten zara. Eta horri deitzen zaio hain zuzen peak oil edo petrolioaren tontorra. It's so much that what you get out of it is not worth it. At that point, you start producing less of it, and that's peak oil. Peak oil edo petroleoaren tontorra delakoaren formulazio klasikoaren arabera, edozein errekurtso naturalen ustiaketa 3 fasetan banatzen da. Lehen fasean, errekurtso horren erabilgarritasuna deskubritu bezain pronto, errekurtso hori bilatzeari ekiten zaio, produkzioa hazi egiten da fase honetan. Ondoren, bigarren fasean produkzioak goia jotzen du, eta hortik aurrera, 3. fasean produkzioak etengabe behera egiten du, ariketa produzitzeari uzten zaion arte. Petroleoaren tontorraren teoriaren defendatzaileen arabera, dagoeneko 3. fase horretan egongo ginateke. Claro, la teoría del peak oil es una teoría completamente desacreditada en todo el mundo, pero que sigue siendo muy popular entre círculos un poco conspiracionistas, ¿no? Lakalle ez dator bat irakasle italiarrarekin. Hay petróleo de sobra, había petróleo de sobra, no ha habido un solo año en la historia en el que haya habido problemas de suministro de petróleo. Y, por supuesto, la revolución del fracking ha supuesto una enorme cantidad de petróleo fuera del sistema de los países más complejos, con regímenes menos estables, como son los de la OPEP, ¿no? El hecho de que Estados Unidos sea el mayor productor de petróleo hoy en día, pues obviamente hace que la prima geopolítica que tenía ese barril de petróleo, pues se reduzca. La teoría del pico del petróleo pues está completamente desacreditada. En mi libro pongo un gráfico que yo creo que es muy revelador, en el que vienen varias de las afirmaciones y predicciones que hicieron los mayores teoristas del pico del petróleo y los errores monumentales que han cometido, ¿no? Bere esanetan azken petroleo upelak ez du milioika euroko prezioa izango, aldiz 0 euro balioko ditu. ¿Y por qué el último barril de petróleo valdrá 0? Pues porque no será necesario. Es decir, cuando la sustitución ocurre por eficiencia. La eficiencia energética ha hecho que la demanda de petróleo en Estados Unidos se haya estancado desde el año 2006, a pesar de que el crecimiento del Producto Interior Bruto pues ha seguido siendo muy, muy poderoso, ¿no? Estamos viendo cómo, por ejemplo, la penetración de vehículos híbridos, si llega a niveles del 3-4% en la OCDE,
te quita casi 4,5 millones de barriles al día de demanda. Entonces yo soy un claro defensor del pico de demanda, porque la teoría del pico del petróleo está basada en elementos estáticos. Olvida la eficiencia, olvida la tecnología, olvida que hacemos las cosas mejor y más con menos. No, the oil peak concept is correct, and it takes into account exactly these factors that you mentioned. The fact that not all oil is the same. Ez, pikoil kontzeptua zuzena da. Hain zuzen zuk aipatu dituzun faktore haue guztiak hartzen ditu kontutan. Petrolio guztiak ez direla berdinak, gas mota denak ez direla berdinak, petrolio mota ezberdinak daudela. Petrolio dena berdina balitz, esan ezagun garagardoa den moduan, pentsa garado latak dituzula hozkailuan. Lata bat edan dezakezu, gero beste bat, eta uneren batean garagardorik gabe geratzen zara. Kasu honetan ez dago garagardo tontorra edo antzeko ezer, garagardo duzun bitartean edaten jarraitzen duzulako, eta gehiagorik ez duzunean amaitzen da. Baina petrolioaren kasuan ezberdina da, ez da gauza bera. Petrolio errazarekin hasten zara, garesti ez den petrolioarekin, erraz lor daitekeen petrolioarekin, petrolio hori garbia da, birfintzeko erraza, eta petrolio erraza amaitzen zaizun heinean, errentagarritasun gutxiago ematen duten petrolioetara pasatzen zara, petrolio zailagoetara, zikinagoetara, sakonagoetara. Beraz, Bardirentzat, petroleoaren tontorraren teoriak ez du petroleoa agortu egingo denik aurreikusten, baizik eta petroleo hori ustiatzeko dirua faltako dela. The point is that you don't run out of oil. That's a fundamental point, which I'm afraid Kontua da ez zarela petrolio hori gabe geratzen. Nik uste hau dela inbat ekonomilarik ulertu ez duten gakoa. Peak oil edo petrolioaren tontorrak ez du petrolioa agortzea esan nahi. Petrolio merkea lortzeko behar den dirua agortzea da kontua. Petrolioa ez da amaigabea, baina petrolioaren produkzioan aremuga garrantzitsuagoa da bildu eta azpiegituretara bidera ezakezun diru kopurua. Eta azkenean dirurik gabe geratuko zara, ez petroliori gabe. Petrolio asko lurrean utziko da, dudarik gabe, hori egia da. Eredu hauekin jarduten baduzu eta petrolioaren ustiaketa eta honen historia ikasten badituzu, garbi geratzen da petrolio asko lurpean utziko dela, hori ustiatzeko beharrezko baliabide ekonomiko, finantziero edo fiskali gabe geratu garelako. Phenomenon is going on, and you see that a lot of oil will be left in the ground because we don't have the monetary, financial, economic and physical resources needed to extract it. Vamos a ver. Yo creo que es que van cambiando de argumento a medida que se van desmontando sus teorías. La teoría del peak oil era que no había suficiente producción para poder acometer las necesidades de la demanda, luego era que las reservas estaban mal estimadas y ahora es que no hay suficiente dinero. Pero ¿cómo no va a haber suficiente dinero cuando la demanda está más que cubierta con la masa monetaria sin crecer? O sea, la masa monetaria mundial está creciendo a un nivel más o menos pues, del 6% anual. Y las inversiones necesarias para poner los 93 millones de barriles al día necesarios están más que garantizadas si no se aumentase la masa monetaria. Es una teoría, es que me lleva por los demonios, porque es que, o sea, ¿cómo puedes decir que no hay dinero para ello? Cuando tienes un sector en el que más de la mitad de las reservas están en manos de compañías nacionales. No necesitan el dinero, lo crean ellos, son empresas estatales, ¿no? Y el resto son enormes megaconglomerados que tienen los balances más potentes de la industria del mundo. Es decir, estamos hablando de compañías como Exxon, como Royal Dutch Shell, como Conoco, como BP, que tienen un endeudamiento del 25% sobre sus activos. Es decir, vamos, los niveles de endeudamiento más bajos y que generan caja de 24.000, 25.000 millones a $60 el barril, que cubre más que de sobra sus necesidades de capital. Es que
Es que es completamente loco esta teoría. Además es que la van cambiando. Pues si no hacen más que equivocarse, bueno, que hagan lo que quieran. Tontorrak tontor, kontua da une hauetan petroleoaren prezioa asko ari dela jaisten. Egia da hori azaltzeko ezoiko erregaien ustiaketa aipatzen dela, baina esplotazio mota berri hauek orain artekoak baino askoz garestiagoak dira. Nola liteke orduan petroleoa ustiatzeko modu garestiago hauek izatea hain zuzen prezioa jaitsiarazten dutenak? A ver, oferta y demanda. El hecho de que imagínate, yo soy economista, ¿no? Y hay muchos economistas en el mundo. Imagínate que hay sobreoferta de economistas en el mercado laboral. El hecho de que yo necesite 200.000, 300.000 euros para mantener mi tren de vida no significa que me los vayan a pagar, ¿vale? O sea, el hecho de que algunos productores necesiten precios del petróleo superiores no significa que ese sea el coste de extracción. Eso significa que es el precio que necesitan para generar una rentabilidad suficiente para garantizar sus dividendos y muchas otras cosas. Pero eso no tiene nada que ver con el coste de extracción. Bardi ez dator bat lakailerekin. Gainera, bere iritziz, petroleoa merke egoteak ez dio inori mesederik egiten. Oh, very simple. Nobody benefits from lower prices. Lower prices simply mean that people cannot afford anymore. Oso erraza, prezio basuek ez diote inori hon egiten. Prezio basuek esan nahi dutena da dagoeneko inork ezin duela ordaindu gaur egun industriak produzitu dezakeen petrolio garestia. Oso erraza da, petrolioa produzitzeak kostu batzu ditu, gero, petrolio hori prezio altuagoan saldu behar duzu, gastuak ordaindu eta irabaziak izateko. Una hauetan petrolio batzuk ustiatzeak $80 kostua du. Petrolio mota batzuk ustiatzeak $100 kostua du upel bakoitzeko. Upel bakoitza ez baduzu $100 saltzen, galerak izaten ari zara, eta hau egiten ari diren konpainiak dirua galtzen ari dira. Gaur egun produzitzen den petrolioaren €60 edo €80 bakarrik ustiatu daiteke upeleko $60 baino gutxiago gastatuz. Beraz, upelaren prezioak $60 inguruan jarraitzen badu, egun produzitzen den petrolio asko galerekin produzitu beharko dira eta inork ez du galerak izaten produzitu nahi. Beraz, uneren batean geratu egingo dira. Oraindik ere produzitzen jarraitzen dute, espero dutelako prezioak berriz ere gora egingo dutela. Nik uste apur bat igoko direla, baina hau arazo handia da ere industriarentzat. Beraz, prezio basuak ez dira sintoma on bat. Esan nahi du sistema, merkatua, finantza sistema ez direla gai petrolio garesti gehiago erosteko. Eta hain zuzen, petrolio mota horixe da una hauetan industriak produzitu dezakena. Honek esan nahi du, produkzioak bera egingo duela laster. A good symptom. There are symptoms that the system, the market, the financial system is not able to afford anymore the expensive oil, which is the only kind of oil that the industry can produce right now. And that is an indication that production has to go down very soon, has to start declining in the near future. Aldiz, lakaileren esanetan kontsumitzailea da prezioen jaitsieratik onura gehien jasotzen duena. Hori bai, ez du uste petroleoa oraindik merke dagoenik. Yo empezaría por decir, ¿está el precio tan bajo? Porque yo estaba, no hace ni 10 años, estaba a $55 el barril. El precio no está tan alto, no está tan bajo, ¿no? El precio se ha disparado en los últimos años. Bueno, entonces se ha disparado en dólares porque el dólar se ha depreciado mucho, pero el precio está a niveles de 1978 en términos reales, ajustado por la inflación, ¿no? En realidad, porque estamos viendo toda la comparación en términos nominales, no en términos reales, y hay que analizar los precios en términos reales. Pero en cualquier caso, ¿a quién beneficia que el precio en términos nominales
esté bajo, pues obviamente a los Onura consumidores. erabiltzailentzat eta kaltea Lakaileren esanetan OPEC-eko lurraldeentzat. OPEC ingelesezko sigletan, OPEP gaztelerazkoetan, petroleoa esportatzen duten lurraldeen erakundea da. 1960an petroleoa esportatzen zuten 5 lurraldek osatu zuten, Venezuela, Saudi Arabia, Irak, Kuwait eta Iranek. Gaur egun 12 kide ditu eta munduko petroleo esportazioen 50% baino gehiago kontrolatzen du. Prezioen jaitsierak zuzenean eragiten dio. Bueno, ya lo estamos viendo, ¿no? La influencia de la OPEP es inexistente, ¿eh? Y no es de este año, ni de hace 2 años, ni de hace 3. La OPEP ya no tiene cuotas individuales. La OPEP no es un organismo unitario, no tienen. Yo he estado invitado en 3 ocasiones a la conferencia de la OPEP y he visto de una manera muy evidente cómo ha ido perdiendo ese rol de Banco Central del Petróleo, ¿no? La OPEP no tiene los mismos objetivos. Cada país, muy diferente los objetivos de los países como Arabia Saudí, como Kuwait, como Emiratos, con los objetivos de Nigeria o de Venezuela o Irán o otros países, ¿no? Entonces, lo primero que estamos viendo, y lo vimos ya en la crisis del año 2008, y lo hemos visto, y ya empezó el problema alrededor de los 90, es que la OPEP no tiene el poder de mover el precio, ¿vale? Porque el porcentaje de producción no OPEP, es decir, lo que se llama la llamada a la OPEP en el mercado, que es la parte que se necesita que produzca la OPEP para que se satisfaga la demanda, no se ha movido a prácticamente de los 29 millones de barriles al día. ¿Y eso qué hace? Pues que obviamente tu cuota de mercado y por lo tanto tu influencia sobre el precio es menor. El hecho de que Estados Unidos importe la menor cantidad de petróleo de los últimos 27 años es también un elemento esencial, porque esa prima geopolítica que se le aplicaba al precio del petróleo pues baja. OPEPeko lurraldeengan izan duen eraginaz gain, petroleoaren prezio baxua zuzeneko eragina izaten ari da beste hainbat lurralderen ekonomian ere. Kontutan izan behar da, petroleoaren prezioaren jaitsierak zuzenean eragiten diela lurralde esportatzaileen aurrekontuei. Prezioak espero baino baxuagoak badira, orain bezala, zaila izaten da askotan aurrekontuak betetzea. Horrez gain, lurraldearen ekonomian eta dibisan ere eragin zuzena dute. Horren adibide garbia da azken asteotan Errusian gertatzen ari dena. Bertako dibisa, rubloa, balioa galdu eta galdu ari da dolarrarekin alderatuta. Gogoratu atzo iluntzean Errusiako Banku Zentralak interestasak 10,5tik 10,17 igo zituela, atzoko saioa rubloak $0,015 prezioan itxi ondoren. Baina ez du ezertarako balio izan eta gaur eguerdian rubloaren balioak lurra jodu $0,0125 prezioarekin. Saioaren bigarren zatian landuko dugu gaia sakonago Asier Blasekin. Dena den, Daniel Lakaileren arabera, Errusian rubloarekin gertatzen ari dena bertako Banku Zentralaren defentsa mekanismo arrunt bat besterik ez da. Bueno, la caída del rublo, por supuesto, tiene un impacto muy importante y, entre otras cosas, lo que es un mecanismo normal de defensa del Banco Central, que lo que está intentando es dejar flotar el rublo, que la crisis, que no es una crisis solamente del precio del petróleo, también las sanciones por la crisis ucraniana tiene un impacto muy importante. Entonces lo que está intentando el Banco Central es que
el rublo se deprecie y por lo tanto pues que no tenga un impacto tan grande sobre las empresas exportadoras su posición comercial. Por supuesto, Rusia va a pasar una época muy difícil. Va a pasar una época muy difícil porque no solamente ha caído el precio del petróleo, ha caído el precio del petróleo y ha caído el precio de muchos de las materias primas que ellos venden y exportan, ¿no? También agrícolas y el gas, ¿no? También. Y Rusia, pues, obviamente se encamina hacia una recesión, pero Rusia es un país que con todas esas dificultades tiene un nivel de endeudamiento muy bajo, tiene un déficit muy bajo, tiene un presupuesto con una cantidad de partidas que pueden reducir muy rápidas, ¿eh? O sea que a mí yo no lo veo, o sea, lo veo como un entorno, desde luego, negativo para Rusia a corto plazo, pero que es un país que, igual que Arabia Saudí, igual que Emiratos, igual que Kuwait, son países que tienen una estructura de balance y de balanza comercial suficientemente potente como para aguantar esta guerra de precios que es muy sana. Etorkizunera begira, petroleoaren prezioaren garapen oso ezberdina ikusten dute, Hugo Bardik alde batetik eta Daniel Lacallek bestetik. Azken honen iritziz, datozen urte eta hamarkadetan energiaren prezioak egonkortu egingo dira maila baxu batean. Vamos a ver, hay un elemento para mí muy importante. La unidad de energía total consumida por unidad de Producto Interior Bruto en los países de la OCDE está bajando de manera dramática y eso es muy bueno. Es decir, cada vez necesitamos consumir menos energía para generar mayor crecimiento del Producto Interior Bruto. Lo estamos viendo en Europa, lo estamos viendo en Estados Unidos, lo estamos viendo en la propia China, que ya no tiene que importar la misma cantidad que tenía que importar antes para crecer un 6,5-7%. Es decir, vamos a un crecimiento que es más orientado al consumo y menos orientado a la industria pesada, y eso no deja de ser bueno. Por lo tanto, lo que estamos viendo es un entorno en el que los precios de la energía cada vez tienen picos más pequeños y más cortos, porque la eficiencia y la transferencia entre distintas fuentes de energía lo que hace es que los picos de precio se moderen, y se moderen de manera muy importante. Es decir, cuando sube el precio del gas en Estados Unidos, entra la sustitución al carbón. Y cuando empieza a utilizarse más carbón, entra la sustitución al viento, entra las solares. Es decir, hay mucha energía de distintas calidades y con distintos factores de carga que entran en cualquier momento en el que el precio puede empezar a moverse demasiado rápido. Yo creo que vamos a un periodo en el que las materias primas en general van a tener un comportamiento desinflacionario, que es muy bueno para todas las economías. Y yo creo que además eso está soportado por el hecho de que las estimaciones de crecimiento de demanda de materias primas de China estaba monstruosamente sobreestimada, incluso por los propios chinos. Hablando con las dos mayores empresas petroleras chinas, con CNOOC y con PetroChina, son dos compañías que están intentando deshacerse de contratos a largo plazo de GNL porque no los necesitan. O sea que en Australia. Entonces es muy importante entender que lo que hemos conseguido, que es esa banda ancha energética que comento en el libro La madre de las batallas, genera
una amplia disponibilidad de materias primas que se sustituyen unas a otras. Y el petróleo, que era el rey de todos porque copaba la demanda para el transporte, solamente tiene un camino, que es perder cuota de mercado dentro del transporte. Lo dice en su reportaje sobre la demanda de los próximos 40 años de Exxon, en el que, siendo completamente, obviamente, conservador, pues ve una caída muy importante del carbón y del petróleo dentro del mix energético mundial. Yo creo que vamos a una época magnífica en la que cada vez los países productores y las materias primas como efecto inflacionista está acabado. Irakasle italiarraren iritziz, petroleoa geroz eta garestiagoa izango da, ariketa praktikoa izateko garestiegia bihurtu eta erabiltzeari uzten diogun. We'll see big oscillations. That's an easy prediction because you have already seen them. If you look at the history of oil prices, you see that it goes up, it goes down, but real Gora berak ikusiko ditugu, hori aurreikuspen erraza da, dagoeneko ikusi ditugulako horrelakoak. Petrolearen prezioaren historiari erreparatzen badiozu, gora eta bera ibili izan dela ikusiko duzu oso aldaketa handiekin. Gogoratuko zara agian, nola 1998an, duela ez asko, petrolio upelak $20 baino ez zuela balio. Batzuek kezkatuta zeuden $10 jeitxikotezen edo $5, eta orduan, denbora pixkat pasata, upelak $140 prezioa zuen. Ikusten duzu beraz, sekulako gora berak dituela prezioak. Sistema ezin daitekelako onkortu. Jendea sistema finantzieroan irabaziak lortzeko jokatzen da bien bitartean. Ekoizek alik eta preziorik altuenean saldune dute. Erosleek alik eta preziorik baxuenean erosen dute. Bi alderdi hauek elkarrekin jolasten ari dira etengabe. Batzuetan batek irabatzen du, bestetan besteak, eta prezioa etengabe gora eta bera dabil. Baina horren atzean faktore fisiko bat dago. Produkzioaren kostua geroz eta altuagoa dela, eta hori esan dezakezu ekidin, ez da finantzekin lotutako faktore bat, faktore fisikoa baizik. Petrolioa ustiatzeko sakonera handiagoetara eta urrunago joan barbo duzu, petrolioa garestiagoa da. Beraz, produkzio gastuek gora egiten dute, prezioak kosturen igoera honen inguran gora eta bera ibilaitezke, baina azkenean gure ereduak dio goranzko joera hartuko dutela, eta azkenean petrolioaren merkatua lehertuko dutela. Hemendik hamarkada batzutara ez dugu gehiago petrolorik erabiliko, eta nik uste bizitza apurtxo bat zailagoa izango dela. In time will destroy the market of oil, and in the future, decades from now, we will not be using oil anymore, and life will be a little bit harder, I think. Lehentxeago esan dugun moduan, egoera ekonomiko honek Errusien duen eragina aztertzen saiatuko gara, datozen minutuotan. Horretarako gurekin dugu Asier Blas politologoa. Asier Blas, arratsaldeon, eta eskerrik asko, beste behin ere gurekin mundura eman izateagatik. Arratsaldeon. Petroleoaren prezioa behera egiten ari da etengabe azken asteotan, eta horrek noski eragin zuzena du, bai ekonomian, baina baita nazioarteko harremanetan ere. Errusiara begira jarrita, rubloaren balioaren beherakada indartu eginda petroleoaren jaitsiera honekin. Egia da, lehendik ere hasita zegoela beherakada hori, Mendebaldeak ezarritako zigor ekonomikoek ere eragina izan dutela horretan, baina azken asteotan bereziki indartu da beherakada hau. Ze eragin izan dezake rubloaren devaluazio honek Errusiarentzat maila ekonomikoan alde batetik eta politikoan bestetik? Bueno, rubloaren jaitsiera oso handia izan da azkeneko astetan. Hasiera batean, jaitsiera nik uste epe ertainean oso onuragarria izango zela Errusiarentzat, batez ere horrela bere industria indartuko litzatekelako. Hain zuzen ere, antzeko zehose gertatu zen 80. hamarkadaren amaieran, Errusian, eta horri esker, Errusia bere ekonomia indartu eta lehiakorragoa egin zuen,
barne industria pixka bat garatu zen, Sobietar Batasunaren erorketa ostean gertatutako desastrearen ondoren, eta alde horretatik bazeuden zenbait errusiar ekonomista aspalditik nolabait ere eskatzen ari zirenak errusiar errubloaren devaluazio bat. Devaluazio hori merkatuek egin dute, kontua da gehiagizkoa izan dela. Eta egia da momentu hontan errusiar errubloak galduduna ikaragarri handia dela, eta alde horretatik epe motzera arazo larriak izango dituzte, batez ere kanpo produktuak erosterako garaian, eta kanpo produktuek erosten dituzten klase sozialek, bereziki klase ertainak, alde batetik segurenik HKBA erakutsiko du produktuiek erosi alizateko geroz eta prezio altuagoak ordaindu beharko dituelako, eta beste aldetik HKBA hau segurenik politikoki Putinen aurka joango da. Baina HKB horrek benetan eragina izan dezake Putinen egonkortasun politikoa nolabait esatearren? Bueno, ikusi beharko duguna da zer gertatzen den hurrengo hilabetetan eta urtean. Rubloa nolabaiteko errekuperazioa izango balu, ez da ez iritsi orain dela urtebeteko mailetara, baina demagun 30% errekuperatuko balu, segurenik HKB honek forma politiko hartzeko arazo gehiago izango lituzke. Baina badirudi Mendebaldea eta Errusiaren arteko gudaz, gaur egun gudak ez dira egiten fisikoki bi herrialden artean, eta gudak dira gobernuz kanpoko erakundeen bitartez, edabideen bitartez ekonomia nolabait ere saboteatuz, eta gero, hori bai, noizbehinka, hirugarren herrialde batzuetan, guda txiki batzuk bultzatuz edo sostengatuz. Alde horretatik, Mendebalde eta Mendebalde diogunean batez ere da Amerikako Estatu Batuak eta erruko guda hau jarraitzen baldin badu, ez dut uste rubloa asko errekuperatuko danik, eta asko apur bat errekuperatzen espaldin bada behintzat, nire esanguratsu batean, 25, 10 bat, HKB horrek hartuko du forma politikoa, dudarik gabe hurrengo 2-3 urtetan. Gerra bat martxan dagoela esan duzu, zure iritziz beraz, une hauetan Mendebaldea da, Errusiako dibisaren devaluazio horri gehien interesatuko litzaiokeen aktore politikoa? Dudarik gabe, devaluazioa motibo askogatik gertatu da, eta batzuk izan daitezke Errusiak berak dauzkan ahuldade ekonomikoengatik, baina batez ere bi arrazoi daude tarteko. Bata da, eta bi arrazoien artean gainez badago konexio bat, ez daude isolatuak. Alde batetik handaukaguna da, Amerikako Estatu Batuak nola garatzen ari dan geroz eta gehiago frackingeko gasaren estrakzioa, eta hildo horretatik lortzen ari dana da gasaren prezioa jaistea, eta baita ere petroleoarekin gauza bere egiten ari da. Adibidez, ez da kasualitatea, Arabia Saudi ez da erabaki izana petroleoaren prezioa oso merke mantentzea. Prezio merkea baldin badauka petroleoak eta gasak, horrek egiten duena da, eragin zuzena Rusiar ekonomian, baina ez Rusiar ekonomian bakarrik, Iraneko ekonomian, Venezuelako ekonomian, hau da, nolabait ere, Amerikako Estatu Batuen arerio edo etxaiei, gerra egiteko modu ekonomikoa da. Eta gerra horrek, traslazioa dauka, dibisetan ere bai, nabarmen. Horri eranzten baldin badiogu Ukrainako gerra, esan bezala konektatuta dago bigarren arrazoi hau ere bai, Ukrainako gerra horretatik sortu dan ez egonkortasuna ordaintzen duten lehenengo Ukrainak noski, eta bigarrenez Rusiak, atarian bertan daukan gatazka militar bada, eta bazkide komertzial eta ekonomiko ezinbesteko bat adibidez gasa eta petroleoa saltzeko galdu egin du, eta horrek bere eragina dauka Errusiar ekonomian. Hau da, elementu guzti hauek egiten dutena da rubloaren indarra, indarra zana, ja gaur egun ez da indarra oso ahulduta dago, eta errubloa debaluatu.
Ekaitz edo eraso ekonomiko gainera, Errusia nazioartean bere estatus berria finkatzen ari den bitartean gertatu da, zalantzarik ez, Errusiak munduan lehen mailako potentzia izaera hori berreskuratu egin nahi duela, eta Putinek dagoeneko hor kokatzen duela bere lurraldea, eta horren arabera ari dela jokatzen. Baina, lehengoan, Sotxin eskenitako diskurtso horretan, nolabait Errusiaren estatus hori ofizializatu edo egin nahi izan du, hemendik aurrera Errusiak bere mugak non jartzen dituen nolabait zehaztuz. Bai, gertatzeana da Errusiar ekonomia, eta esango nuke estatua bera, ahuldade asko dauzkala. Adibidez, garrantzitsuena dudarik gabe demografikoa da. Eta hor muga handia dauzka, ze Rusia oso herrialde zabala da, eta populazio maila oso bajua dauka, densidade maila populazioaren oso txikia da, eta dauzka ahuldade puntu asko. Horregatik, historikoki Putin boterera iritsi zanetik, hasieratik argi eta garbi erakutsi zuen bere borondatea mendebaldearekin batera aritzeko nazioarteko politikan eta ekonomian. Hau da, mendebaldearen bazkide izan nahi zuen. Beste gauza da, mendebaldeak ez duela hori nahi izan, eta mendebaldeak nahi duena da Errusia kontrolatu erabat, batez ere bere baliabide ekonomikoak nahi ditu kontrolatu lehen gaiak. Orduan alde horretatik egia da Errusiak azkeneko 10-15 urteetan kriston hazkunde ekonomikoa izan du eta bere egoera ekonomikoa asko egonkortu da, baina hori eginda batez ere petroleoa eta gasan oinarrituta. Eta, momentu honetan badakigu arlo horretan Errusia naiz eta diversifikatu bere merkatua, Txinarekin egin dituen akordioak ere hor daude eta oso garrantzitsuak dira. Eta ikusi dugu ere bai azkenean South Stream petrolio ubidea eta gas ubide horiek ere hor bertan beran gelditu direla, baina trukean Turkiarekin egin du akordio bat, naiz eta guzti hori garatu, diversifikatu, oraindik ere bere merkatuaren parte oso importante bat mendebaldea da, eta bereziki Europako mendebaldea. Orduan alde horretatik egia da Sotxin egin zituen eman zuen hitzaldi horretan, garbi gelditu zala bere ikuspegitik jadanik Errusia kontutan hartu beharreko aktorea dela munduan zehar, eta hori dela bere asmoa, ezta? Hori nolabait enpoderatzea. Baina, errealitatea da oraindik ere ahulgune oso garrantzitsuak dituela. Beraz, ahulgune hori kontutan ukita mundu multipolar batetatik oraindik gertu gaudela esatea gehitxo izango litzateke? Bai, baina badirudi horretara goazela. Beste gauza da, horretara goazen enean, eta seguro ni mundu multipolar horretan, Errusiak izango duen papera, ez da izango, nazioarteko edabidek erakusten diguten bezain handia. Errusiak daukan indarra, arlo guztietan, gaindimentsionatu egiten da une oro. Une oro batez ere, Amerikako Estatu Batuak eta mendebaldeak, orain etxai bezala, irudikatu nahi dutelako. Baina mundu multipolar horretara bai bagoazela, transizio horretan gaude, eta litekena da, transizio horretan, zenbait damnifikatu egotea, eta horietako bat, akaso Errusia izan daite ikusiko dugu, Ze Errusiak ere, bere mugimenduak egingo ditu, eta ikusiko dugu ze gertatzen den errubloa. Baina errubloa oso merke jarraitzen baldin badu, aipatu bezala leheno, bere baitan, suposatzen dut, Errusian baitan mugimenduak egongo direla Putinen aurka eta Putinek irudikatzen duen klase politikoa horren aurka. Ez da erreza, dena, ez da erreza, eta ikusi beharko da. Hala ere, Errusiak ere badauzka beste aukera batzuk, aipatu bezala, errubloa oso merke jarraitzen baldin badu, horrek epe luzera, igual ez epertainera, aurretik epatzen duen bezala baizke epe luzera, Errusiarentzat onura asko ekarditzazke ere bai, politikoki kontrolatu baldin badezake egoera, bere industria diversifikatu egingo du eta indartu egingo du dudarik gabe. Eta merkatu berriak lortuko ditu eta merkatu berriekin garatuko ditu harreman ekonomikoak. Alde horretatik segurunik kaltetu nagusiena Europar Batasuna izango litzateke. Dena den, Errusiako barne politika asko ezagutu gabe, oso zaila egiten da Putinen eta bere inguru politiko eta ekonomikoaren hegemonia politikoa zalantzan jar dezaken mugimendu baten sorrera benetan Errusian irudikatzea egun. Bai, baina kontutan izan dezagun,
Putin boterean dago askotariko aliantza batekin. Sektore desberdinak, askotariko sektoreak batzen dituen aliantza bada. Azken batetan Putin Jelzinek jarri zuen. Eta hori askotan ahaztu egiten zaigu. Badirudi Putin izan dela zehose desberdina, sortu dana zerotik eta Errusiaren norabide aldatu egin duna. Ez da horrela. Realitatea da, Jelzinek izendatu zuela, eta Jelzinek garai batetan nolabait ere Mendebalderen esanetara egon baldin bazen, etorkizunean ere Putin bera, edo ez Putin, baina Putin inguruko norbaitek, hartu dezake antzeko norabide bat. Ez dirudi oraintxe bertan, ze, bueno, egia dana da Mendebaldea eta berezik Amerikako Estatu Batuak oso jarrera oldarkorra dauka Rusiaren kontra. Ez dute bat ere neurtzen, eta iaia gerra ireki bat egiten ari da. Ez militarra, baina arlo askotan gerra erabatekoa da. Eta gian horrez daude era oso inteligentean jokatzen ari. Ze askotan Rusian bertan aipatzen da Putini benetako alternatiba izango litzateke benetan aukera askosaz nazionalistago bat eta konservadoreago bat. Putin oso moderatua da. Hori Mendebaldean ere, gure Davidek hori desitxuratu egiten dute. Putin Errusian oso politikari moderatua da. Eta oraintxe bertan ere badauzka kritika asko bere jarrera biguina edo epela gatik Ukrainako aferan. Hori bada alternatiba bat, baina nik uste seguruenik alternatiba sinesgarriena izango litzatekeena da, askotariko koalizio horretan, Putinen inguruan dagoen askotariko koalizio horretan, beti ere desberdindu egiten dira nazionalistagoak direnak eta liberalagoak direnak, edo Mendebaldetik gertuago dauden horiek. Hor, igual etorkizunean Errusia egoera oso ahuldu batean egongo balitz, akaso liberal horiek, liberal bezala irudikatzen diren horiek, horrek ez du esan ideologia liberalarekin zer ikusi handirik dutenik, horiek hartu dezakete hegemonia kudeaketan. Eta berriro ere bueltatu gaitezke Jelzinen garaian egon zen Errusiaren antzeko zeo zerrera. Noski, Jelzinen garaia ez lehenengo epealdian 91-tik 95-era, baizik eta 95-etik 2000 urtera bitartean. Hau da, Errusia pixka bat berrindartu intzan, epealdi horretan, eta esan dezagun Jelzinen garai horretan, Jelzinek ere ezer gutxi pintatzen zuen, presidente baino etzan, eta gainerakoan beste lehen ministroek eta gehiago pintatzen zuten, Lebet bezala, edo Putin bere ere izan zen lehen ministro, eta orduan, Errusia mendebaldarzalea zen, baina pixka bat orekak mantentzen saiatzen zen. Ederki, Asier Blas, mila esker beste behin ere gurekin mundura eman izateagatik eta laster arte. Zuei. Hauxe izan da guztia gaurkoz, beti bezala gurekin kontaktuan jartzeko badakizue, email bat bidaltzeko aukera duzuela, mundurama@infozazpi.com elbidera, edo sare sozialetan ere bagaudela. Saio hau aurrekoak edo elkarrezketa solteak entzuteko, sartu mundurama.com elbidean. Besterik gabe, ondo izan eta datorren saiora arte.